Ikasturte barriagaz batera, badatoz gurasoentzako eta etorkinentzako euskera eskolak B iraiaren 22tik urriaren 10 bitartean. Izen eman daiteke beraz bulegoan edo dagokion euskaltegian 2025-2026 ikasturtean, euskara ikasteko matrikulazio kanpaina B martxan dago Bermeko Udalak adierazi dauenaren arabera eta udalerrian 3 zentro dagozala aipatu dabe euskara ikasteko. Hizkuntza eskola ofiziala AEK eta Gotxongarita Onaindia. Egunon, aurten be Euskara Eskolak aurkeztuteko elkartu gara. Urterokulez eskaintza handizedaku, alde batetik Gotxon, Garita Onaindia, bestetik AEK eta hizkuntza eskolak. Orduen, eureri eskatuko txago apurtzu eta euren eskaintzie azalduteko. Nik urteroku LSB, ostabe esango dut, nik ingo dutzutie berba, etorkinen eskolari buruz eurek ulertukoen abielez, zeuoi errezeri eskatuten zutie mesedez, eureri esateko ze eskaintza dakogun. Orduen badakizue helburue da, bertoko tutie edo benipen danokaz bateitzie, ez bakarrik euskerie ikastie, da kulturie eta dana ikastie. Orduen, dakoguz goizez zein arratzaldez taldiek, eta etorti dako dela euskaltegire. Matrikulie da 10 euro eta liburuek 17 erdi. Ni nator bere etorkinek, gu AEK-an gurasoentzako eskolak eskaintzen doguz. Pentsaten dugulako transmisio oso garrantzitsua dela gaur egun, ez bakarrik eskolatan umiek ikasten da bena, baizik eta itzien bebai eitzi euskerie, eta gupe dako guz hori gurasoentzako eskolak, udalak lagundute, matrikuli da 20 euro, eta klasik eukiko duguz bai goizez eta bai arratzaldez. Eta izango die zibarrezentzako edo apurtxu edak izinantzako, bai, horrentzako bideratute dauz gure eskolak. Eskerrik asko. Ni hizkuntza eskolaren izenean nator, eta hasteko aipatu nahi neuke, euskaltegia hitza entzuten dugunean dano lotzen dugula euskerarekin, eta hizkuntza eskola entzuten dugunean normalean atzerriko hizkuntzekin lotzen dugula, baina, geuk ere ematen dugu euskera, bai. Eta Gotzonen da ekan moduan, A bat ere ematen dugu, eta esango neuke kurtso hori oso berezia dela eta guretzat ere beti dela erronka, ze ikasleentzat da lehenengo hartu emana euskerarekin. Eta hori erabakigarria izango da aurrerantzian jarraitzeko eta gusture egoteko euskerarekin da lotura afektibo hori sortzeko. Eta, euren antzera geuk ere, astean saio bi egiten ditugu, ordu bi eta laurdenekoa, beraz ez da hain nekagarria, eramangarria da, eta prezioari dagokionez, iaia simbolikoa da, eta ganera iaia doakoa da, bai, eta baten batez zailtasunak balitu, bekak ere badaude. Eta ez dakit, EPEI buruz edo matrikulazioari buruz orain hitz egingo dugu edo? Bai, bale. Gurean ja zabalik dago, irailaren batean zabaldu zen, zabalik dago, eta klase hasiera izango daia, 10 egun barru, azauraren 29an, eta animaten ditugu bai euskeraz hasiko direnak, eta baitza euskalduna direnape bai. Eta zergatik dinot hau? Gaur egun inglesa guztiduna daukagu hemen, inglesa liluratut edo bizi gara, lehen hezkuntzatik unibertsitateraino sartuta daukagu, baina ez gara konturatzen askotan geure hizkuntza, bermeotarren eizkeran kaleko hizkuntza hori osatu egin behar dugula eta sendotu hori izango delako oinarria eta trampolina gero inglesa edo 2., 3., 4. hizkuntzak ikasteko. Beraz, datozela danak hizkuntza eskolara. Eta ez bada hizkuntza eskolara, Gotzonera edo AEK-ara. Gu ez gara zerratuko, gu postu egingo gara. Danok dakogun moduen geuzi errestutie da, euskerie hurbiltzie jentiri, ezan dugun moduen ikasteko zein edertuteko edo lantzeko edo indartzeko,
Ondoriz doz, geupe matrikulia zitze dakogu batien, eta klasiek urrizen hasiko doguz. Orduen etorri danok dakogu hainbat modulos, egun biko zein lau eguneko ikastaruek dakoguz, gurien mailien arabera ordainduen behar da hasieran, bai gero euskaltegizen gaindituzkero, ez da zetan gainditu be birartin behin, ez da zetan gainditu beken, euskaltegizen gaindituzkero diru guztiz dator bueltan. Bai, orduen benetan da duen, naiz eta hasieran inbertsio txiki bat enbiarragon. Bueno, aekan be, matrikulazio kanpainie, iraien batien irizan eta iraien 30 arte dakogu zabalik. Eta, aekak beti jorratu guzan dau, doakotasune euskeri ikasteko. Momentu ondino hori euneko eunin ez dugu lortu, baina horretan gabiltzez. Eta, esan gure euskaltegizen, maila guztiak ematen dugu zela, hasieratik hasitze eta aurten batez be C2ko taldie be aurreratarako dugu, arratzalitan izango da, eta anime jentie edo zein mailatan gure badauen beran euskeri hobetu edo denpori pasa edo arratzalde pasa, beste gauza asko itzen dizen moduen, etor daizela eta guk ondo hartuko. Bai. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bermioko udaletik eskerrak emonitzen dozuien lana urte guztizen, ez bakarrik honeke ikastaruek emoten. Ikusten dozuien moduen da, aukera ezin hobea, ez bakarrik hizkuntza bat, geure ama hizkuntza ikasteko, da euskararen kulturi gazbe, loturi edo lehenengoko kasu batzuetan, lehenengoko hori ikututie, eta beste batzutan gehiago landuteko. Orduen animeten dut jentie, egiz esan da, superarrakastatzu izaten da, igual lehenengoko momentuen ez da apunteten jente askorik bai gero, jente ekitzen, apunteten dizenak errepikatu itzen da dauela. Orduen anime eta ambiente superona egoten da, eta hori eta zeuei eskerrik asko.